Zelan zase, maitxik. Ondo? Ez que, umia etxeaz joan da, zea jaka autokarabanan, beste Gontzala normal horren autokarabanan, da ona etorteko aprobetxarot, bai. Da, ni gaur ona agur esatea etorrina. Ta agurrak ez jate inoz guztau, Baina, azten dana amatxu behetxen da gaur agur esan beharra da. Da, zanu da gauzak, lekuk, pertsonak despeditzi. Hoxe etxik gaur nik koritoi esan gutzat agur. Bai, bizar da guzti. Bizardun koritok be badau ezelako. Eta agur esan gutzat eskerrak emonez. Eskerrak gauza asko erakutzi ostelako. Koritok erakutzi ostea adibidez, berritxu arrez. Da, diferentik dizela tontura o tonture. Ondarrun modu baten esaten dela eta berritxun beste baten. Eta konturatuna, ze hizkuntza aberatsa daukoen. Eta hizkuntza aberatsa hori zenbateraino erabilileiken personaje bat edo beste asmetako. Erakutsi oste, takoiekin ibiltzen. Bueno, ez jate asko kostau, Baina konturatu naz, ustezko emakumetasu baten itxuri emoteko, ze sakrifizio enbiar dituen oindioik, 21. mendien emakumiek. Emakumizeteko modu bakarra baleu moduen. Baita, baita erakutzi oste, koritok, dana ez dela baltza edo zurixe. Da, bi kolore horrein tartin, gris gama haundi baten igeria itxeko tarti daukouela. Nahi ezkero, danok, baina nahi izan bihar horretarako. Eta hemendik aurrera ja kepa izango naz. Korito jabetu arazi duzt, oso sortedunena zela, toko jaten ingurue toko jatelako. Ara, nik txikitan amai makillajia lapurtzen dutzen, eskutuan, bai. Da gero, barriro bere tokixen izten hauen makillajia, bera konturatuk espalitz moduen. Behin, notatxo bat topaun hauen arte. Notatxo horrek erusten debekatzen makillatzia. Notatxo horrek gomendio bat ekarren, esaldi bat, bakarra. Eta esaldi esan, egunero makilletan basara, azala zatika jauziko jatzu. Ani garrera nintzen gerora hainbeste makillau. Baina importantiena, enusten debekatu, beste etxe askotan, tamalez, ondikan debekatzen dana. Torreatik, oso sortedunenaz. Koritok erakutsi zu bai, oso emakume balientie dala, etxe hortan sartzera atrebidu dalako. Ta, aita akuarelak, mekabe dios, xuban anormal artien, zentzu apur bat jarri dauelako goranen familixan. Eta erakutsi duzt, berabe, familixa horren parte dala. Ordue dalako, ja beste familixa eredu batzuk, telebistan, antzerkixan eta zineman ikusgarri eta batezbe protagonista jarteko. Erakutsi oso privilegioa nazela inbeste guztetan jaten lana dauketelako. Eta erakutsi duz bebai eta gogorarazi duz zenbat guzteta jaten, bai disfrazetia edo karakterizatzia, eta baita, Jon, askatu guztezu kremaileria. Beraino, Hombre, bukatzen jalda. Eta baita, jende aurrian biluztia be. Koritoi maitasun berezi badutzet nik, bai. Bueno, baina ezin astu, Martino! Oso ondo pasatu dudalako berantzesten, edo Marimar moderna monozikoti fantastika bat edako. Eta benetan fantastiko izan dana, programa bat aurrera ataratia izan da. Zan dut, Koritok gauza asko erakutzi duz. Isa, programa honek erakutzi duztenak beste. Programa honi esker jakin jota adibidez, Itzider Garmendia Mendizabal txikitan forcepsakin jaio xauzala, eta Zaldibiko kabalgatan paje edo pajilla, papela beteuela. Azpeitiko kabalgatan. Ai, barkatu, azpeitiko izan, barkatu. Edo Getari Etxegara Iturrila asko guztetan jakola, burua mentekaka moduen jartia, eta mentekakamente oso gustora goten dela. Edo Jon Plaza Larrañagak txikitan Kontxako barandillatik kabiruten etzan buru bat eukela. Oin be bai. Baina, klaro, oin lehen gorputze txikin jau esan, eta oin haunditun jako eta proportzien handia.
Eta nik nire azkeneko monologue kantzuntzioetan bukatu dut. Osa, ke horror. Eta ule honeikin. Osa, zela dauketu li, Gaizki, banekin llegan, no, bueno, etxat importa. Maialen, Lope, Ainhoa, sentiruten dut. Osa, zuik saiatzen zarien, niri uli ondo jarten, baina eske gero jasten dut peluka bat, eta kendu iten dut, eta, bueno, Maialen, Lope eta Ainhoa gure pelukerak die. Bueno, eta jende asko ez gehiago dau, makillaje gelan, eta produkzinuen, eta realizazioen, eta jantzite gixen, jende asko, horregatik. Eskerrik asko ekipo guztiari zuen lanagatik, eta batez be, eskerrik asko zuei hiruroi, Aitziber, Geta, eta Jon, oso erresa dalako zueik maitatzia, eta zuekin lan eitia, biba zueik, zuen talentua eta zuen bihotza. Esaten da barria eta negarra oso gertu dauzela elkarren gandik, eta bisek muskulo oso antzekoa soltetan dabiela hemen tripainguruen, pa! Eta oso ona omen da osasunantzat, hemengo pa! Muskulo hori soltetia. Horregatik lehen Aitziberrek esan dauen moduan, indeigun negar lasai eta barre libre. Eskerrik asko.